Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko. Corner Festivalaren barruan Realaren doinuak izeneko hitzaldi performance ontara etorri zareten guztioi. Eskerrak ematen hasiko naiz, eskerrak dei egin zigun Real Sociedad Fundazioari, eskerrak Iñaki Mendozari, bea da Realeko dokumentalista eta Realaren inguruko kontu ez gehien dakiena, laguntza handia eman ditugu hitzaldi hau prestatzerakoan, eskerrak baita ere Peter Ansorenari, gaur ez dago hemen gurekin, baina berak ere laguntza eman digu ereserki zaharren bat ekartzerako garaian, eta gero eskerrak Errealaren doinua etzen bat jodigute hasteko, baina hemendik aurrera denak Realaren doinuak izango dira. Eskerrak txisturari taldeari, Xaguak du izena, txalo bat beraientzat. Eta eskerrik asko eta etor dadila Xabi Zabala Garzia, musikaria. Eta badakizue, ni hitzekin ondo moldatzen naiz edo aski ondo, baina musikaz ez daukat ideiarik ere. Orduan lagun nahi nuen nire ondoan, nire aholkulari musikala eta nire euskarria izan zedin, ezta? Bueno, hasi ingo gara. Realaren doinuak. Ez dira denak ereserkiak, batzuk bai, beste batzuk doinu soilak dira, baina historiari segiko diogu. Eta lehenengo aurkeztuko dugu 1923ko ereserkia, Realaren lehenengo ereserkia. Egin zuen Carmelo Pérez Betore, izena zuen batek, orain dela 102 urte. Letrarik ez dugu entzungo, baina gutxi gehiago hola dio. Idea bat egin dezazuen, gazteleraz dira, 70 arteko doinu, eta, letra denak. Para honrar ante el mundo deportivo la gloriosa y potente raza vasca, tiene la Real Sociedad de Fútbol, tiene sus colosos jugadores donostiarras, con tesón y con fe van a la lucha, por saber que Donosti va con ellos, y si ganan o pierden con nobleza, nunca olvidan su deber de caballeros. Empieza la lucha con tren formidable, pero no se agotan, pues son incansables. Y si algún muchacho flojea o decae, el capitán grita, aurrera mutil, y el ardor aumenta, y vencen al fin. Hip, hip, ur. Carmelo Pérez Betore hau, Donostiarra zen, 1886an jaio zen, eta zen, dokumentu batzutan ikusi dugunez, Okendo etxeko konserjea. 1956tik 1959 bintzat, bai, honek egin zuen Realeko lehenengo ereserkia. Orain entzungo dugu Xabi Zabalak eta Xaguakek joa.
Esan dizuet, konserjea zen Okendo etxean, San Telmo museoari lotuta zegoen etxe bat zen, eta kontutan hartuta, 60 urte lehenago, Bilintx bersolaria Antzoki Zaharreko konserjea zela, ez dakit gaur egun zein daun Koldo Mitxelenan konserje, baina hemendiko 20 urtera kriston poesiak, kriston margolanak edo kriston kantuak aterako ditu, seguru. Bigarren himnoa, bigarren ereserkia ere, letra erderaz daukana da, Antonino Ibarrondo Oñatiarrak egina, 1950 inguruan, eta Antonino konposatzaile haundia zen, Oñatiko bandako zuzendari hasieran, Sestaoko bandako zuzendari gero, Bilboko bandako zuzendari ere bai, eta bere bi seme behintzat musikalari ospetsuak dira. Bat ez dakit gaur egun, baina duela gutxi arte Oñatiko musikabandako zuzendari izan da, eta beste bat Felix, Frantziskotarra, munduan zehar dabil bere musika garaikidea eginez, eta askotan saritua izan da. Beraz, bueno, Antonino Ibarrondok 50 ingurura egin zuen ereserkia. Antonino Ibarrondoren ereserkia zen hori, letrai dagokionez, ikuste duzue, lenguaren antzekoa izan lehikea kaso, Donostia tiene un club de una limpia tradición, su juego y gran amor lo admira toda la afición. Si empieza a jugar como sabe hacerlo él, no hay ni un equipo que pueda con él. Bueno, politak. Arraro egiten da gaur egungo belarrietara, baina, jar gaitezen garai hartan, ezta? Eta hirugarren ereserkia ere garaitzu hortakoa da, ez dakigu zehazki noizkoa, egilea bera delako Betore edo Ibarrondo baino gutxiago ezagutzen dena. Juan Cuadrado Soria zuen izena, hori badakigu, Juanito deitzen zioten, bere arrebak aldizkari batean kontatu zuenez, musika bandan ibiltzen zen, koroetan ere bai, eta berak egin zuen Realaren gutxien ezagutzen dugun ereserki hau. Zati bat badauka Xabirik grazia handia egiten diona, nola da, Viva la Real hori? Viva la Real, nola esaten du? Real esan beharrean, Real esaten du musikaki. Viva la Real, Viva la Real, Viva la Real. Bai, eta letra, honen letra berriz egin zuen ezagutze ez dugun persona batek. Ibili gara bila eta nik ez dut behintzat aurkitu. Eta da, A de Mundaka. A de Mundaka firmatu zuen letra, eta, letra hau pixkatzeago, arriskutsuagoa ere bada. Honek esaten du, somos 11 jabatos que valemos más que 50, que luchando con coraje entre sustos y más sorpresas, si en el campo nos alientan nuestros hinchas con su pasión, al final hicimos cuentas y acertamos la división. Ez dakit zatiketa den edo maila den division hori. Eta azkenengo párrafoan berriz hala dio. Y si las niñas con sus miradas
llenan de fuego nuestros corazones, más que jabatos somos leones. Bueno, claro, ade mundakako izan da igual, hau infiltratu bat zen. Ez nago seguru. Bueno, hemen daukazue Juanito Cuadradoren ereserkia. Eskerrik asko, konturatuko zineten, hasierako 1923tik 1960 arteko hiru ereserki hauek, badutela txistuaren edo udal musika banden kursua, ez da, derrigor, hori zen gehien entzun ziteken musika kalean. Egia da, Betorek lehenengo ereserki egin zuenak jaza ere jotzen zuela, eta Donostian jaz talde bat eduki zuela 30. hamarkadan, hori egia da. Baina, txistuarekin eta bandekin oso lotuak dira lehenengo hiru ereserkiak. Eskertu nahi nioke Txomina Agirre Gomez Korta Donostiko txistulariei, Donostiko udalbandako txistulariari, ereserki hauek moldatzen egin duen lana. Iritsi ginen 60ra, geneuzkan hiru ereserki, baina ez zegoen bat ere sustraitua, ez bat, ez bestea eta ez hirugarrena, edo ahaztu egin ziren denborarekin. Eta 60an hor geunden, reala askotan egoten den bezala, hitza ez dakit euskeran nola esango nuke, baina erderaz langido edo hola ez oso zuar behintzat. Eta, gure izaeraren zati ere omen da eta onartu egin beharko dugu, ezta? Garai haietatik badakigu esate baterako, 60ko hamarkadan Donostian animatzen zela esate baterako zeakin. Yellow Submarine. Beatlesen modan jarri zuen, eta hori kantatzen zuen, jendia kantatzen zuen. A primera sube la real, sube la real, sube la real. A primera sube la real, sube la real, sube la real. Adibidez, eta esaten zen baita ere asko kantatzen zela atotxan, Isabelita. Ez dakit, ez nundi nola. Ja, modan egongo zen. Hori bai, ez ezin den, zabesti. Ez, da, Isabelita, ponte a servir y lo que ganes dámelo a mí, para tabaco, para café, para cerillas, para encender. Bueno, orgen den, hori ere bakara. Alare, 60ko hamarkadan ez dakit, Isabelita hartu baino ia, ez dakit, hobe zen, Bob Dylanek adibidez, ordurako Blood in the Wind egina zeukan. Eta ez dakit zergatik etzen kantatzen holako zerbait adibidez. Realekoak beti gabiltza,
suabe eta suabe. Esaten dute apaltasuna, degula gure zutabe. Puerto Llanora behin joan ginen, burumakur eta bare, baina alare ta ez nahi gabe, berriro primeran gaude. Isabelita edo Jelusu Marin hartu beharrean Bob Dylan hartu genuen, olako zerbait kantatuko genuen. Edo, 77an igo zen Reala Puerto Llanon lehen mailara, eta hori golpe bat izan zen, golpe handia, suerte ikaragarria, zoriona. Ez dakit zergatik ez genuen Masiel kopiatu. La oso euskal abestia iruditu zaio beti. Estrofak 8 txikiak dira. ¿No hace la música? ¿No sé? Realaren aurrean erantzi txapela, gurea ez delako hain talde txepela. Naiz da asko ketzuen esperoko bela, munduak jakin beza primeran gaudela. Hori ginen, 60. hamarkadan hori ginen, eta eskerrak 1970an Ricardo Sabadi iritsi zela. Donostiar bat, donostiarra, berak esaten zuenez umetan Artzaionaren katedralean jolasean ibiltzen zen agora eta bera, bururatu zitzaion Realak behar zuela ereserki berri bat, eta egin zuen, Antonio Tabernan estreinatu omen zuen pianora lagun batzunen aurrean, gustatu eta Jose Luis Orbegozo presidenteari aurkeztu zion bere ereserkia. Orbegozok nik uste dut sekulako aziertua izan zuela, baldintza bat jarri zion, bale, onartuko dugu ereserkitzat, baina baldintza bat jarriko dizut. Sartu Gipuzkoa letran. Ordura arte, ereserki denetan Donostiarras, el pueblo de San Sebastián Donostiarras azaltzen da. 70an ja Gipuzkoa sartu zuen Orbegozok ala iradokita Sabadik, eta nik uste dut hori aziertu handia dela. Jendeak segituan ikasi zuen letra, doinuare bai, letra fijatzen bazeate da munduan kantu bakarra nik ezagutzen dedana aditzik ez daukana. Ez dauka aditzik. Da, bai, txuri urdin maitea, txuri urdin aurrera, beti maitea, donostiarra aurrera, ez dauka lehen mutilak orain Reala eta abar. Ez dauka aditzik, orduan, seituan ikasi gendun denok, horre badu arrisku bat, gazteleraz ikasten zen, gramatika eskolatan, que el verbo es la parte de la oración que refleja acción. Eta gu aditzik gabe jaio ginen. Sabadik esaten zuen, gehien gustatzen zitzaion ereserkiaren bersioa zela Donostiako jaietan, Konstituzio plazan herriak kantatzen zuen hori. Eta hori da entzungo duguna, eta ikusiko duguna.
Beira, ze eromena. 1970ean Sabadiek ereserki hau egin eta berehalaxe zabaldu zen, berehalaxe ikasi zuen Donostiak, Gipuzkoak eta Euskal Herriaren zati handi batek ere baietz esango nuke. Eta reala lehen mailan zegoen eta gorantz zijoan. Eta garai hartan hasi ginen Zarauztik txistulari talde bat reala animatzera etortzen. Merkado de Frutaseko atearen atzean jartze ginen, eta nola umetan ez dagoen ez esturarik eta ez usain txarrik, oso ondo pasatzen genuen txistua joz, han reala animatuz. Gubiok talde hortan ibiliak gehan, ni gutxio, nik enekin txistua jotzen eta ikasi nun presaka pieza bat Zarauzko taldearekin etorri alizateko eta doain sartzeko atotxan. Pena da ikasi nuen uso txuria. Hori bai, uso txuria. Eta kao, uso txuriak ez dezu animatzen, ez da potxo lore, goizaldera. Uso txuria, hori ikasi nuen, eta jode, baina, besteak jo bezala egiten dituen eta horre oten ditzen, atzean. Benetan musikaria ordurakoia, Xabi zen, ze oroizapen daukak, Xabi? Izugarriak. Giztak izan bat urte esango nitu, baina 8-9 urtekin hasi ginen, txistuakin, ez? Eta hori etortzen ginen, zuk esan bezala, kriston taldea eta guretzako zan. Izkineko kornerrean jartzen ginen, Merkado Frutasetik sartu, eta ezagutu duzuna, justu beko kornerrean jartzen ginen, eta gu beti gora begira zeatik, goian zeuden olako grada potenteak, eta orduan jendea ez baldin bazan asko askotzen, orduan ja behin partido hasita esatzen zigute, venga, gora, eta orduan gora, joaten ginen da, handikan ikusten genuen oso ondo. Eta izugarrizko oroitzapen, ederrak, ez dakiz zenbat denbora izango zen, baina bizi izan genituen danak tituluak eta garai hartako tituluak izan ziren, 81, beti komentatzen dut handan niri daukala titula bat, ez da titulu ofiziala, baina bizi izan ditu dela, azkenengo titulua ezin izan genuen bizi zuzenean, baina beste lauak bizi izan ditu dela zuzenean. Gijonekoa, Atotxakoa, Superkopa eta gero Lagunekin Zaragoza. Eta, itzela, eta guzti hori hasi izan txistu talde hori. Xabi, musika konposatzaile bikaina izateaz gain, suerteko tipoa da. Eta Xabiren kantuak, Xabiren musika sormenak entzun izan dira Ilea munduko bi talde handienen estadioetan. Gero aurkeztuko dugu realari egin izan dizkion pare bat abesti, eta beraz, anoetan entzun izan da Xabiren kanturen bat, eta Camp Nou ere bai. Camp Nou garai batean, partida hasi aurretik, Xabiren pieza bat jartzen zuten, katalanez abestua, ez dakit titulua nola zen? Testimu mol. Maite zaitu, jartzen zuen Barzak eta Xabirena da. Meritu ondileak gizonak, gurekin hasian Merkado de Frutasen txistua jotzen da, beira. Egia da, realak 70ko hamarkada hortan buelo ondila hartu zuela, eta 1980an ia liga irabazi genuen urte hartan, Imanol Urbietak kasete batean, etzen binilorik erten, baina kasete batean, realari buruzko 3 abesti atera zituen propio. Haietako bat zen kantari. Eta ni daukadan rekuerdotako, ni realarekin daukadan oroitzapen unkigarriena, seguraski, kantarirekin gertatu zitzaidan. Xabi ez bezala ni final bakarrean egon naiz, Xabi ez bezala nien hain suerteko gizona, eta ni honintzen finala izan zen Bernabeukoa. Barzaken galdu genuen ura. Eta gogoratzen naiz partidua bukatu, bat eta huts galdu, eta Alesanko gola sartu zigun atearen atzean, dana gehatu ginela plof, askoz realzale gehiago zegoen Barça zalea baino, danok oso plof gehatu ginen, baina momentu batian, ez dakit norbait hasi zen, oso melankoliatzu segurasko, baina
jendeak segin zion, eta hasi zen jendeak kantatzen. Mundu guztian entzun da oihu berri bat gora real. Kanta, kanta, kantari, gora Euskadi, gora real. Eta hori kantatuz irten ginen Bernabeun finala galduta gero. Etzen oso txispaduna abestia, akaso, txispazua gero egon ziren, irten ginenean. Kanta, kanta, kantari. Hori da, 80ko titularra bere baitan txertatzen duen abesti bat, ezta? Nola zen, arkona da zelai eta gajate, olaizola eta kortabarria, bueno, puesto galdauta, baina, bueno. Diego Alonso Zamora idigoraz, Satrustegi eta López Ufarte. Bueno, hori da, atotxa giroan izeneko, zintan Imanol Urbietak eta bere taldeak grabatu zuen abestietako bat. Esan beharra dago, Zarauzko Musika Eskolan grabatu zela abesti hori, Iñaki Zabala, Xabiren aita zena zela saxoa jotzen zuena, eta berak ez zuela perkusioa jotzen oraindik, gaztegia zelako segurazki, ez zioten utzi. Bueno, beste abesti bat badago, beretan esanguratsua, realak garai hartan ze goraldi izan zuen erakusteko. Hasieran dana zen Pueblo de San Sebastián donostiarraz, gero aurrera Gipuzkoa, eta orain Euskal Herrira iristen da. Eta 1980an Xabier Amuriza bersolari txapeldun izan zen Euskal Herrian, eta 80an abesti bat, berso batzuk egin zituen Realarentzat. Bizkaitar bat, Etxanokoa, Realarentzat kantu egiten. Donostiko Reala ekipo bikaina, txikitik atera du haundien tamaina, berak arrokeririk ez du joko baina, Euskal Herriak badu arrotzeko baina.
Zer kanpoko figura eta zeharraio, mutil jatorrik aski etxean da jaio, non nahi errespetoa, nori nahi emaio, galtzea zer den ere ia aztu zaio. Atzea zaindu eta aurrean jotake, erdikoek baloia dantzandara mate, partidua hasita azkena jo arte, kontrarioek nahiko tormentu daukate. Eskerrik asko, xaguaki batez ere, nik uste dut zuen lanak hemen bukatu direla, eta oparitxo txiki bat behintzat badaukagu zuentzat. Irekita erakusten baldin baduk, ez da sorpresa handiegia, baina segurazki lehenengo elastikoa, realekoa, atzean xaguak hartzen duena. Eskerrik asko, xaguak, eta eskerrik asko oroar txistulariei, gure ere zerki hauetan eta izan duten parte hartzeagatik. Imanol Urbietaren zinta horretan azaltzen zen hirugarren abestia, oraindik ere bitxiagoa da. Pastorale berria zuen titulo, eta, letra norena den ez dago erabat seguru. Nik esango nuke, gaur egungo punkik incendiarioarena baino zuharragoak direla berso hauek. Berso hauek kontatze dute, 1980ko martxoak 23an Bernabeun ze lapurreta egin zioten Realari. Zeinenak dira bersoak, hor badago halako nahaste bat, baina hitz egin berria dut Kontxi Aizarnarekin, bera zen teknikari, diska hori grabatu zen garaian, eta esaten du Vitoriano Gandiagak eginak zirela. Xabier Amurizarekin ere hitz egin dut, eta ark duda dauzka. Segurazko 6, 7, 8 berso dira, eta igual bat Amurizak hasi zuen, gero Vitorianok zerbait osatu, eta Imanol Urbieta berak rematatu, ez dakit. Izan litezke Vitorianonak, eta alde hortatik harridura sortze dute, poeta naturzale erdi mistiko baten ahotan horrelako bersoak sortu izana. Nahi baduzue bideoa? Xola dit futbolak, baina oraingo ontan iraken egin dit odolak. Apuntu zaizkit kartolak, ziplo utzi nau kontrolak, hanen pila bat botara zidit azkenen gogolak. Martxoako 23, Madrilen futbol partidu, Real biakan naztatu dira Uso eta Miru. Donostiak bentaja du, Madrilek ezin sufridu, Kanari denak jolasa baino gerra irudi du. Ez da tranquil, Madrile
Inorik ezin baidu jokatu, lucha libren dabil. Lotzak gabe eta zirtzil, maltzurkeria darabil. Ala sartu du lehenengo gola, ostiko zukabil. Amorru eta desira, ezin ikusi begira, pantailan diren irudi denak borrozoak dira. Burua jira eta bida, noiz baitara opatira, nahiago nuke Madriletarro kakatan bai dira. Luze doa infernua, joko madarikatua, ikusten jarri ez banitz behintzat, hau ez da tratua. Adartunen aurrezkua, zerri dabil arbitrua, hobeto luke ipurtzuluan ahoko pitua. Hobe etzipenez hartu, ezin gintezke uztartu, Madrilek badu indarrik nola Euskadi baldartu. Alferdi berriz hausartu, demokrazia onartu, azken batean imperioak penaltia sartu. Ez gea beti nostalgikoak eta langidoak izaten, letra hontan haserrea sumatzen da, eta nik uste dute irudiak ikusi eta gero haserre hori ulerture egin leikela. Gaizki dabil arbitrua, hobeto luke ipurtzuruan hau kopitua, euskal poesiaren goren maila izan leike. Garai haietan, futbolaren mundua txikia da, Euskal Herriare txikia da, eta kasualidadea gertatzen dira. 1980an Atotxak giroan izeneko kasete hori grabatu zenen, Zarauzko musika eskolan eta ekoiztetxea Izeta etxea zen. Izetako nagusia garai hartan duela gutxi izendu den Fernando Unzain, Fernando San Jose zen, eta Fernandoren semea da Beñat gaur egun Eibarko entrenatzailea. Garai haiek gogoratzeko 80an nolakoak ginen eta orain nolakoak garen, bideo txiki bat ekarri dizuen minutu batekoa, hor ahotsa jartzen duen neskarena. Orduan 16 urte zeuzkan, orain 60. Iruditu zait emakume batek ahotsa jartzea aurrera pauso bat izan zela Realaren himnoetan. Atotxa giroan kaseta Errealeko kantu askokin 1980 urtean sortu zuen Imanol Urbietak. Horretarako, bere inguruan ibiltze ginen musikari eta abeslariok parte hartu genuen. Eta bat nizan 16 urtekin kantu bat abestu nuen, kantu batez, kantu asko bat abestu ditu, baina bat Pako Olazabalekin batean. Eta hau pastorala berria zen. Eta horrela zioen bertso batek. Martxoako 23, Madrilen futbol partidu, Real biakan azkatu dira, usoetan 3. Donostiak bentaja du, Madrilek ezin sufritu, handabilenak jolasa baino, gerra iruditu. Eskerrik asko, Jaione Eskuderori, eta, 55 urte joan dira, baina oraindik ere kantuan egiteko gai gara. Egin dezagun pixkat aurrera, 2009an Errealak 100 urte bete zitun, eta 100. urterako Mikel Erentxunek musika egin zuen eta ni letra jarri nion. Mikelek berak esan du, ez zitzaigula abesti on bat erten,
bai, beti ez terteten nahi duzuna. Eta ez dut uste asko zabaldu zenik eta etzen herrian txertatu. Bueno, beti ez dago asmatzerik. Eta gainera kontuen eduki behar da, noiz egiten diren abestiak. Bigarren mailan genden eta sekulako bajonazoa geneukan. 80an egin edo 2009an egin abesti bat alde handia zegoen. Anoetan kantatu genduen, 2009ko abuztuan okerrezpanago, eta tartean ziren baita ere, Inez Osinaga eta Gozategi, Mikel Erentxunekin batera eta neurenekin. Urte zanparreala, beti reala bihotzean. Urte zanparreala, beti reala ahotsetan. Urtez bizi izaten, badaki maite minak. Oso arrotara matzagu, kolore txuri urdinak. Urte zanparreala, beti reala bihotzean. Urte zanparreala, beti reala ahotsetan. Ondartzan abiatuetan, hasi ginen ondarretan. Garenera iritsi gara, Atotxa eta Anoetan. Urte zanparreala, beti reala bihotzean. Urte zanparreala, beti reala ahotsetan. Oroimenak gordetzen duen, barreneko popopoza. Puerto Llano edo Atotxa, El Molino Zaragoza. Iraztean apaldu, galtzean galdu ongi. Arrodia borrokadu, balio oian arrobi. Urte zanparreala, beti reala bihotzean. Urte zanparreala, Garai hartan, ondoren, baina garaizu hartan beste abesti bat egin genuen, Xabik musika okerrezpanao, eta letra nik. Zuen hasieran, Imanol Urbietak egin zuen musika bat egokitu zuen Xabik, eta ni letra jarri nion, etzen realari buruzkoa, gehiago zen zubietari, arrobiari buruzkoa, eta neska mutilen eziketari. bai, amets bat proiekturako zen. Garai hartan Manu zegoen errealean, eta orduan Manu Urbietaren semea, jokalaria, hemen izan dago, zegoen errealean, eta etorri zen egun batian, zanen zuri amets bat proiektuan zegoela, eta nahi zutela pixka bat bultzatu, eta bere garaian, Imanolek egin zula, melodi bat, eta letra bat, orduan ekarri zuen partitura, eta zantzean hori, pixka bat, zuk egindako letra, Manolo egindako musika, eta pixka bat aldatu genion, hori bai, berak zantzean bukaeran ez dago oso garbi, eta buelta bat eman genion, eta moldaketa bat egin genuen, da egin genuen, hango garai hartako jokalariekin ere grabatu. Azkenean egin genuen amets bat, hau da, kantuaren bideoa. Etxera, anoetara,
milaka ume eztarri, zelaikoak ezaizkigu, sentitzen bakarrik, zelaina datoz, etxena abarrea, gora baina, etxena abarrea, anoetara, etxena animatzen ustu eta amez bat bete. Hori izan zen amets bat, kantua, eta urrengo aipatuko dugun kantua Xabik egina da. Xabik egin zuen itxaso txuri urdina. Eta 5 minutu hartuko ditugu, Xabik esplika dezan ze intentzio zeukan berak musika hori egin zuenean. Bueno, ez dakiz bagarren urtea izango zen, baina Andonirekin elkartu ginean, eta, bueno, nik Pirritz eta Marimototxekin egiten den lan, etianik, eta orduan, bueno, ideia zen, anoetan abesti bat jartzea, eta intentzioa zen gehien bat, animatzeko. Orduan, bueno, nola hasten zara prozesu horrekin, bueno, nik beti izan dut, honeako eta txarreako imaginazio asko daukadala. Eta orduan, nire ez izan zen, bueno, ni iseriko banintze edo iseritzen nahi zen bakoitzean anoetan, zelorako abestia gustatuko litzaidake jartzea, kantatzeko, ez? Orduan pentsatu nuen, bueno, hasiera-hasieran estribilloa izan behar du, erabat, bapatean sartzen den melodia horietariko bat. Eta gero letra, bueno, nik ez dut inoiz egin letra bat, oso txarra naiz. De hecho, la txika hile kantatzen genuenean ere, letra behar nuen kantatzeko. Oso txarra izan naiz beti. Baina beti komentatzen dut, egin dudan letra bakarra hausi izan zala, estribilloaren letra egin nuen. Claro, ametxekin, ametxarzaiusekin elkartu ginean, da orduan zan ginean, bueno, eta planteatu nion, normalian, askotan egiten duen lehendabizi musika, gero elkartzen naiz letragilearekin, esplikatzen dion nondik nora egin dudan, eta gero ja, bueno, nik uste, importanta dela, abesti bate ondo funtzionatzeko, bai musika eta letra klak hori egitea, ez orduan informazio hori importantea da, pasatzea alde batetik bestera. Orduan, bueno, ametxei komentatu nien, behitu, estribila hau da, eta nik ikusten dut hemen, erreala, eta erreala. Orduan, bereala sartuko zen letra bat, eta doinua ere erresa. Ritmoa, zer ritmo erabiliko genuen? Hemen Euskal Herrian gehien bat erabilizan dugun erromerietan eta jaietan ritmoa zer ritmoa izan da, kalejira, birubilketa bat, ez? Orduan, bueno, hori. Gero, txalaparte entzuko duzu ezen, txalaparte netzako, nik grabaketakin hasi nintzenean, izugarrizko diskuru intentzioen zen. Ematen dio kriston, kolore aparte kriston indarra ematen dio, eta pasakaldi batean, taka jartzen duzu, eta, bueno, eramaten zaitu. Orduan, bueno, hasiko gara pixkat entzuten, eta gero letraen inguruan. Ez da beda txiki bat izan genuen, estudian esatetzen, baina ez kemen ez geha Sevillan bezala, sevillista, seria hasta la muerte, ez? Orduan letra eralditik era, eta orduan bagenuen, bihotza eta ez dakitzer, eta esatetzen, ez dauk, eta nik esaten nien, ametxe komentatu nien, bitu, leheno komentatu duguna, ez? Zonako bizipenak izan dituzun txiki-txikitatik. Eta nik esaten nien, eskenetzako erreala ez da bakarrik erreala. Erreala da, Gijonea joan nintzenean eraitakin, uraitarekin, eta bizi izan genuen guzti hori. Eta erreala transmititzen du gauza asko, eta egin artean zergatik ez da izango bihotza, sentimentua eta guzti hori, ez? Bueno, hori koktel batean sartzen duzu, eta, bueno, hau ateratzen da. Eta barkatu. Eta, gau, esaten nuen, ostras, nola hasiko da eta nola bukatu abestia. Oso garbi nuen, izan martzala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, real, izan darako gure betiko leloa, ez?
gehatzen ez, ikusi dugu abestia, eta da, estribillo bat, potentea, estrofa, estribillo, eta oin bukatu behar duzuela edo nola. Nola bukatzen duzu abestia, eta zan, ostaz, pues, importante eta polita izango zen, leheno komentatu duguna. Dano txiki-txiki nola bizi izan dugun guzti hau, ez? Eta nola bizitzen du txiki batek, ume batek, erreala transmititzen duna, eta familia bizitzen duzuna, eta guzti hori. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, pues, badaukagu tartetxo bat, esateko guretzako erreala zer dan, eta nola lagunduko dugu? Bueno, gozen ematea momentu epiko bat, eta orduan da, ume baten ahotsa, erreala esaten goitikan, eta bitartean jokalari guztik esaten beraintzako zer dan erreala. Hori bukatzen denean, orduan egiten duzuna da, holako zubi bat, nola gaitzen da, orduan egiten duzuna da bestia gehatu, bum, eramaten duzu beste plano batea, eta hori bukatzen denean, egiten dugu tono aldaketa bat, dira rekurso musikalak, zergatik, bum, gorago eramateko bukaera, bai? Ilusioa. Ausardia. Arrobia. Euskalduna. Historia. Etorkizuna. Historia. Begirunea. Elkartasuna. Orain, bigarren zatian, zatu berri, Eskerrik asko, Xabi, beti ez da izaten aukera, hola, musikari batek zergatik eta zer sortzen duen entzutekoa zuzenean da. Eskerrik asko, Xabi, azalpenengatik. Egia da, esan du, beak lehenengo aldiz letra egin zula. Kau, letra egin zuen bakarrik estribilokoa. esan dut ez, erreala, hori da nerea. Beste guztia da, Eta bat izu zegertau zitzaion. kontuz, erreala eta gora ere da nerea. Gora eta erreala. Gora, esan da. Eta iritsi zen abestiakin, eta hemen esan zioten, barkatu, baina Euskaltzaindiak reala hobetsi du, erreala gaizki dago. Ez? Bai, komentatu genuen, nia zinitzanean, erreala, eta gero nunbait izena da reala, ez erreala. Baina gehiago aldatzeko ez zegoen. Beste bertsio bat egiten dugunean, orduan. Hori da, ingo dugu. Beste bertsioak eta azken boladan... Hala ere entzuten dut, baina entzuten dut, kanpoan eta erreala erabiltzen, ez da? Azken boladan, bertsioak asko izan dira, bertako talde edo urrutikoenak, erritmo bereziak, erritmo desberdinak, ereserkiaren bertsioak, abestiak propio realari jarritakoak, ez dakit, Sonakaik egin zuen realaren ereserkiaren bertsioa oso famoso egin zen, eta oso ezaguna eta oso gertukoa dugu baita ere Brigade Lokok egin duen bultzada abestia.
ederra, eta abestia bera bezein ederra edo ederragoa da, Brigade Lokoko partaide batzuk hemen dauzkagula, beraz, hurbildu zaitezte mesedez holtzara. Ongi etorriak eta zorionak zuen lanagatik. Lander eta Oier. Bergarako taldea zarete? Danok ez zarete Bergarakoak? Debarra, Tarina, Beltza eta hori, ja, 11 bat, eta zu? Bergarakoa. Bergarakoak badaude, Txantreak oren bat ere bai, Hernaniko ere bai. Hortzi dakagu, Osasuna zale bat. Osasuna zale bat, ondo, oso ondo. Lengusua gea, ez? Sanoa da hori, sanoa da. Gustoa gehatu zineten egindako abestiakin? Bai, uste eta azkenean irten zala zerbait, guk uste baino askoz ere zabalagoa handiagoa, ez? Guk hasieran genuen guretzako abesti bat, gure lagunentzako abesti bat, eta azkenean asko zabaldu zen, eta ederra da hori, ez? Postekua. Postekua. Gainera horrere, Xabik aipatzen zituen sentimentu beretsuak aipatzen dira, bokadiloakin, aitakin, armailetara. Bai, nik hitz egiten nahi zala bera, hainitzen petzaten, ostras, nik ero berdina esan bardet. Azkenean... Bai, bi aitazian, bi bokata eta bi ume, bai. Baina, bai, ez, kasu honetan nik idatzi nagoen letra, eta nik nire sentimentua ziren, baina nik bezala edo zein real salenak izan aldian sentimentu batzu dira, ez? Eta hori plasmatzen saiatu ginen. Lortu zenuten, da zorionak. Ze asmo daukazue, brigadekin bolo asko udauntako? Bueno, batzu bai. Batzu bai? Kontzertuekin, bueno, batzu salak eta hain ditugu, eta ontsa herriko jaixetan, handikona, ibilikoa. Aprobetxatu herriko jaiak, zuen artea erakutsi plazetan, eta ondo pasa eta ondo pasarazi. Eskerrik asko, brigade. Bueno, egin dugu, Realaren doinuen errepaso bat, luze xamarra. Ez dakit konturatu zareten, baina Euskal Herrian adibidez, pailazoak azaldu dira, Porrotx, Pirritx, Mototx eta abar. Baina adibidez, ez dakit konturatu zareten, baina Euskal Herrian Euskal Herriko bost bersolari txapeldun bizi gara, eta 3 letra jarri dizkio Realari. Xabier Amurizak lehenengo, Amets Arzailusek gero, ni Neronek ere bai, 5 letra jarri dizkio Realaren doinuei. Eta honena da, beste biak ere Realekoa direla. Egia esan, ni neuretik ere zerbait jarri nahi nuen, eta bertsolaria naiz, improvisadorea. Orduan, gaur egun gazteleraz dagoen improvisatzaile onentsuena, kubarren batzuk badira bere parekoak. Baina Espainian eta gazteleraz improvisatzen onena Las Palmasko lagun bat da, Gerai Rodríguez. Eta, peinola izketan nahi ginela, esan zidan realzale itxua zela. Realzale zutsua. Las Palmas zalea ere bai, baina realzale itxua. Eta orain deitu nion, desan nion, Gerai, mándame un vídeo, no tengo la guitarra, el guitarrón, deklamamelo. Eta, behira, nola improvisatzen duen, ze arraroa den gure belarrientzat bere rimatzeko modua, baina deklamazioa ere doinu mota bat denez, entzun zazue Kanariar irlatatik Gerai Rodríguezek bidaldu digun aurra. Seguro que no es casual que tenga dentro 2 almas, porque aunque soy de Las Palmas, también soy de La Real. Me enamoró aquel genial equipo que aún enamora y estoy recordando ahora. Gorris, Satrústegui, cada parada que hizo Arconada, López Ufarte, Zamora. Tengo la imagen certera de Atocha, barro y bravura. Una infinita aventura cada enfrentamiento era. La de una afición señera que a sus colores se amarra, la misma que explica y narra, que no sea extraordinario, que siendo tan canario se pueda hacer donostiarra. Pero eso es lo que quería,
explicar algo genial, que el amor por la Real no cabe en Euskal Herria. Así es esta pasión mía, que hoy me convierte en augur desde estas tierras del sur, Txuri-urdin maitea, Txuri-urdin aurrera, eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko, Gerai Rodriguezi, eta, bueno, bukatu aurretik, ahaztu egin zait, eta, ia, brigadekoentzat kamiseta ere badago, ez xaguentzat bakarrik. Bezon deizuela, eta Xabierrentzat ere bai beste bat. Oigo. Bueno, honekin amaituko dugu Realaren doinuetan zehar egin dugun ibilbidea. Kanturen batzuk ahaztuko zitzaizkigun, beste batzuk lagako genituen aipatu gabe, baina nik uste dut 1993 hasi eta gaur egunera arte, nahiko ibili luzea indutela Realaren doinuek, eta agur batekin utziko zaituztegu. Ordu ta laurden pasada eta hemen nola edo ala uztartu dugu denon artean doinua ta erreala. Orain bagoaz, baina mesedez ez jotxalo berehala. Saio bitxiak bukaera ere bitxia izan dezala. Ospa dezagun Realak golak ospatzen ditun bezala. Ospatzen ditun bezala. Entonces con el 3-3, empate 3 está con dificultades, ¿no? Sí, no tenía tantos. No esperaba un resultado tan amplio, desde luego. En este momento San Sebastián sabe que han marcado uno, no sabe si es contrario. Es muy curioso, ¿verdad? Ahora ya.